Bueno, lehenik eta behin eta gehiagi luzatu gabe, baina bai geure doluminak adierazi nahi dizkiegu momentu honetan Nafarroan koronavirusak jota izandako bi hildakoen senidei. Era berean, ospitaleratu guztiak, etxeko jarraipena izaten ari diren guztiak ere gogora ekarriz, tartean Ayerdi kontseilaria eta Yolanda Ibañez gure parlamentariokidea ere, hoe guztiak lehenbailen senda daitezen opa diegu. Bigarrenik topikoa da, baina benetan egin behar dugu. Eskerrak eman nahi dizkiegu benetan osasungintzako profesional guztiei, zerbitzu publikoetan ari diren guztiei, garbiketa langileei, horiek ere gure eskubideak eta gure higiene neurriak benetan bete daitezen bermatzen dutelako, supermerkatuko langileei, elikadura dendetakoei eta oro har geure eskubideak eta oinarrizko produktuak eskura izan ditzagun bermatzen ari diren guztioi. Eta hirugarrenik eta hasteko Nafarroako herritarrei ere oro har erakusten ari diren erantzukizunagatik, erantzukidetasunagatik, elkartasunagatik, bai prebentzio neurriak aurrera ateratzeko eta baita elkarren arteko zaintza horretan, auzoz auzo eta herriz herri egiten ari diren, osatzen ari diren sare horiei. Geure egoeraren irakurketa eta proposamenak ere labur azalduko ditut, argi eta garbi aurrekaririk gabeko osasun krisi baten aurrean gaude, segurazki orain dela aste batzuk, egun batzuk nekez irudikales genezakeen momentu honetan, egoera honetan egongo ginela, eta oso jakitun gara oraindik ere okerrena pasatzeko dagoela eta krisi honek izango dituen ondorioak sozialki eta ekonomikoki eta baita herritarren ongizatean nabarmenak eta gogorrak izango direla eta hoiei gizarte bezala erantzun beharko diegula kostu horiek, kostu sozial eta ekonomikoak ere modu proportzionalean bana daitezen. Eta ez beste krisi batzuetan izan den bezala, azken batean sektore ahulenek eta prekarizatuenek ordaindu izan duten hori, markoa aldatu beharko dugu eta jendarte bezala planteatu. Geure lehentasuna momentu honetan jendartearekin bat, jendartearen ongizatea eta osasun publikoa da. Krisi honek ispilu aurrean jarri du gure sistema eta gaur bertan mugimendu feministak ongi adierazi du. Zaintza krisi baten aurrean gaude eta krisi horren aurrean hausnarketa kolektibo bat egin behar dugu. Gu horrekin erabat ados gaude. 2008tik izandako krisi horretatik eta murrizketetatik etorritako ondorioak ere agerian geratu dira eta inoiz baino ageriago zerbitzu publikoen defentsa egin behar dugula, zerbitzu publikoak indartu egin behar ditugula eta horretan ere gobernuari, Nafar gobernuari kasu honetan sakontzeko eskatzen diogu eta era berean beste muga batzuk ere utzi dizkigu krisi honek agerian eta bada egungo markoaren muga. Hemen hartzen diren erabakiak eta hemen har genitzakeen erabaki asko Madrilen erabakiko denaren mende dago eta hori ere krisi honetan eta hartu behar diren neurrien aurrean agerian geratu den beste kontu bat da. Gu kezkatu egiten gaitu, krisi hau nolabait aprobetxatu nahi izatea hainbat eskumen birzentralizatzeko. Gure ustez arditzakegun erabakirik onenak hemen hartzen ditugunak dira. Madrilen hartuko den inongo erabakirik ez da izango geuk hemen eta Nafar gobernuak hemen orain arte eraman duen lidergotza hori eta bertako ezagutzatik abiatuz, bertan ditugun baliabideak modu eraginkorrean baliatuz, Madrilen ez da modu eraginkorretik abiatuko den erabakirik hartuko. Eta guk alde horretatik Nafar gobernuari eskatzen diogu lidergo hori eramaten jarraitu dezan eta hemen eta bertatik bertara behar diren erabakiak har ditzan. Labur ez dut gehiegi luzatu nahi, baina bai beste bi kontu aipatu nahi nituzke, batetik osasun arloa eta lan arriskuen prebentzioari dagokionez,
osasun profesionalek behar dituzten baliabide guztiak izan ditzaten, hori ere denon kezka da eta denon alegina egin beharko dugu hori horrela izan dadin, bai osasun arloko profesionalak eta bai beste arlo batzuetan, bai zerbitzu publikoetan eta baita zerbitzu pribatuetan, enpresa pribatuetan ere Nafar gobernuak behar diren baliabide guztiak eta behar diren neurri guztiak har ditzan osasun langileen osasuna bermatzeko. Eta azkenik, benetan kezkatuta gaude, pandemia honek eta hartzen ari diren neurri batzuek jakinda birusari aurre egitea eta bero zabaltzea, ebitatzea lehentasunezkoa dela, baina ere kezkatzen gaitu pertsona ahulenengan honek guztiak izango duen eragina. Eta hartara, Nafar gobernuak toki entitateekin ere udalekin koordinatuta behar diren mekanismo guztiak ezar ditzan, bai adineko personak, bereziki bakarrik bizi direnak, dependentzia maila dituztenak, desgaitasuna dutenak, eta bestelako egoera zaurgarrietan dauden lagunen ongizatea bermatzeko behar diren neurri guztiak har daitezen. Eta gero lan eremuan ere, ikusteko dago honek guztiak izango dituen ondorioak, kaleratzeak, prekarizazioa eta bar, eta alde hortatik, Nafar gobernuak hartu behar dituen neurriak, iruditzen zaigu, ahalik eta kontsensu gehien bildu behar dutenak, mahai bat osatu beharko lukete ondorio horiek benetan ongi aztertu eta eragile sozioekonomiko guztiekin batera eta talde politiko guztiekin batera horiek argitzeko eta epe ertainean behintzat horiek martxan jartzeko.